on batekin. Ora nator zuen gana. Ora Jesus paketzua lurrara etorri da. Emereno gerale berria batekin ure embajadore horren zerorekin aditu zuen ia Jesus jaio zara lasterka etorri da parte ematera. Ora, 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 gure orentzero ora. Zentauela iserita dago ora. Arautzasuak eta kapoi pariakin. Bihar merendatzeko botila duakin. Botila duakin. Arratzain borosoribi, Antion eta Pero, Belengo portalera, etorri zaizkigu, sartu dira barrenian Manuel Txogana, presente egin diote, arko mentxo bana. Emereno gerale berria batekin ure embajadore horren zerorekin aditu zuen ia Jesus jaio zara lasterka etorri da parte ematera. Ora, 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 gure orentzero ora. Zentauela iserita dago ora. Arautzasuak eta kapoi pariakin. Bihar merendatzeko botila duakin.